Hemen dira argi eta garbi, bi heroi, zeu bezala, gezur eta esamesak deusesteko prest. Egiaren indarrarekin usteak desegin egiten direlako. Lagunduko diguzu egia ostearen kontra borrokatzen. Denboraren makina. Errefuxiatuen krisi betean, bada jendea orain gertatzen ari dena ikusi nahiez eta etorkizun apokaliptiko eta beldurgarria imaginatzen duena. Jende horrek uste du nahikoa dugula geure arazoekin besteen ez arduratzen hasteko. Baina errefuxiatuak ez dira beti izan Siria, Afganistan edo Eritreakoak. Gurean gerra zibilean, milioi erdi lagunek eta horien artean ia 20.000 gipuzkoarrek Frantziako muga zeharkatu zuten indarkeria eta errepresiotik ihesi. Eta itzakia mordoa jarriarren, datuek ez diote gezurrik. Herrialde aberatsok munduan dauden errefuxiatuen 16% bakarrik hartu dugu. Horrela ikusita, gure krisiarenak aitzakia dirudi eta lotsa pixka bat ere ematen du, ezta? Bada jendea uste duena, wester batean bizigarela, atzerritarren beldur da. Uste dute errefuxiatuen artean terrorista jihadista asko sar daitezkela, baina errefuxiatu asko terrorismo jihadistatik ihesi datoz. Atentatuen 163 herrialde musulmanetan izan dira. Mendebaldeko Europan aldiz, 0,4% bakarrik. Aldea izugarria da. Eta gainera kontrol zorrotzak pasatzen dituzte, asilo askuratu aurretik. Baina tira, honek guztiak konbentzitzen ez pagaitu, gauza bat behintzat argi dago. Nazioarteko akordioek behartu egiten gaituzte, errefuxiatuei asiloa ematera. Hala ere, badirudi akordio horiek ez dutela ezertarako balio. 2015ean, Espainiak agindu zuen bi urtetan 17.317 errefuxiatu hartuko zituela. Baina epea pasata, horien 111 bakarrik jaso du, 2.782 hain zuzen. Akordioak birrindu eta horiekin konfetia egin dute. Gure esku dago, konpromisoak bete daitezela aldarrikatzea, eta errefuxiatuekiko gizalegea eskatzea.